Domingo gazteiztarra da. Orain dela lau urte lan egiten duen burdindegitik heldu berria zen eta etxean zegoela telebista ikusten, bularrean gogorrune bat zeukala nabaritu zuen. Medikuren gana joan zen eta naiz eta lehenengo biopsian ezezko emaitza atera, bigarrenean bularreko minbizia zeukala esan zioten. Me quedé blanco, sin sentido. Vamos, es que encima con toda la gente que hablas es... Pero no, hombre... Sineste zina bai, bularreko minbizia beti emakumeekin lotzen delako, eta horregatik gizonetan asko beranduago diagnostikatzen omen da. Como se tarda más en detectar, al final es más agresivo. Tratamenduan ez dago diferentziarik gizonen eta emakumen artean. Domingori ere gongoiloak kendu zizkioten eta. Baina berak onartzen duen bezala emakumen kasuan, estetikaz aparte, gizonezkoek jasaten ez dituzten bestelako implikazio psikologikoak sortzen dira. Tienen más psicosis en el sentido eso, de que luego le queda mal, que no sé qué. A mí particularmente me da lo mismo. Hala ere, bularreko minbiziaren kanpainetan, gizonezkoen gan ere pentsa dezagun eskatzen du Domingok. Eta zeo zer ikasi badu, honek ere ez du diferentziarik emakume batek atera ditzakeen ondorioekin. Zoriona, eguneroko gauzetan dagoela eta egunez egun bizi behar dugula gertatutakoak iraganean utzita. Sí, ya, me ha quedado.